gutako asko igual gorputzaldi oso onakin ez dela bueltauko, ez dakit. Ematen deten egoeraren irudia, ez da posez jartzeko modukoa. Eta, bueno, hori ere nahiago izaten dut, aldez aurretik abisatzea. Azkenean esatean atorrena da, euskera oso egoera larrian dagoela, minorizazio gorrian, hori izango da bukaerako ondorioa, eta pixka bat esnatu beharra daukagula, edo horri aurre egiteko, aldartean jarri beharra daukagula, bestela ez daukagulako etorkizun oso honik. Bai? Bueno, hasiko gara. Bueno, lehenengo esan, soziolinguistikaren barruan demolinguistika deitzen zaion disiplina batean arituko gerala. Demolinguistikak egiten duena da, hiztunak beraien ezaugarrien arabera multzokatu, taldeak sortu, gaitasunaren arabera, edo erabileraren arabera, edo dena delakoaren arabera, eta horiek zenbatu. Hortarako, inkestak, zentsuak eta horlako teknikak erabilita. Eta horrek, posible egiten du pixka bat hizkuntzaren egoera orokorra zein den horren argazki bat egitea. Eta denboran neurketa ezberdinak egin da, baitere ikusi daiteke, aurrera goazen, atzera goazen, edo hori pixka bat, ezta? Eta orduan, ni horren barruan arituko naiz, eta zehazki, erabiliko ditudan datuak, eta gaur aurkeztuko dizkizuedanak, datu desente joango dira, bata besten atzetik, ez dago bakarra ere nik zuzenean indako ikerketa batetik etortzen dena. Denak dira, hemengo erakundeek egin izan dituzten inkesten emaitzak, bai? Esan behar da Euskal Herrian informazio ona dagoela gai honen inguruan, beste herrialde gehienetan baino hobea, eta zehazki erabili ditut horiek. Jaurlaritzaren inkesta soziolinguistikoak, Euskal Herri osoa hartzen dutenak, erabileraren kale neurketak, horiek ere Euskal Herri osoa hartzen dute, eta biztanleriaren zentsuak EAE-rako eta Nafarroarako. Tamalez, Ipar Euskal Herrian ez dago, Ipar Euskal Herriako zentsuetan ez da hizkuntzari buruzko galderarik txertatzen, eta beraz, utxune hori daukagu. Bueno, horiek gaurko aurkezpenean, normalean arituko naiz Euskal Herri osoari buruz, emango ditudan datuak besterik esaten ez badet Euskal Herriari buruz arituko naiz, eta beste batzutan berriz, hegoaldera mugatu beharko gea, iturriak ez duelako ematen iparraldeko daturik. Bueno, hasi aurretik ere esan, brotxa lodiaz hariko naizela, gai ezberdin asko ikutuko ditugu, eta ez dago denborarik bakoitzean beharko liraken xehetasun danak azaltzeko, eta, bueno, arituko naiz brotxa lodiakin, bai? Hori ere entzuterakoan, kontuan hartzeko. Ederki, bueno, bigarren atalean sartuko gara, hau da atalik luzeena, ordu bete inguru egon goera honekin, eta ordu saiatuko gara, zein da euskararen egoera, ezta? Hortarako jarraituko dugu eskema hau. Eskema hau nundik ateratzen da? Egindako ikerketan hartu nuen lehenengo lana izan zen, pixka bat nazioartean aztertzea, soziolinguistikak zer esaten du, zeintzu dira hizkuntza bat osasuntsu edo ahul dagoen jakiteko gai nagusiak, zeintzu dira horren ardatzak. Eta orduan iritsi nintzen 6 gai hauen zerrendara, eta orduan orain ikusiko dugu banaka-banaka nola gauden horietako bakoitzean. Eta, bueno, azalpena errazteko, lerroburu batzuk aurkeztuko ditugu. Orduan hasiko gara hizkuntza gaitasunarekin, horraterako zaigu lerroburu hau, hizkuntza gaitasuna da gure ahulgune garrantzitsua. Hau badakit datorrela pixka bat orain arte asko hedatu den ideia baten kontra, orain arte euskal soziolinguistikan askotan esan da gaitasuna dela gure indargune nagusia, hortan gaudela beste zertan baino hobeto, eta niri ateratzen zait, alderantziz, azalduko dizuet zergatik. Bueno, orduan, hizkuntza gaitasuna aztertzeko sortu dugu adierazle bat, ahozko hizkuntza gaitasuna, deitu duguna, eta adierazle hortan, inkestetako datuak oinarri hartuta, sailkatu ditugu hiztunak, Euskal Herriko herritarrak, 7 multzotan. Multzo erdaldunenetik, multzo euskaldunenerako urrenkera. Orduan, garrantzitsua da, ulertzea ondo multzo bakoitzaren esan nahia. Orain azalduko dizuet. 2 muturretan ditugu elebakarrak. Erdaldun elebakarrak eta euskaldun elebakarrak. Hauek dira, beraien hizkuntza besterik ez dakitenak. Hauek gaztelania edo frantsesa ondo dakite, eta euskara ulertu ere ez dute egiten. Ez dira ondo ulertzera iristen. Euskaldun elebakarrak berdin baino alderantziz. Euskara ondo dakite,
eta gaztelania edo frantsesa ulertu ere, ez dute ondo ulertzen. Bai. Erdirago etorrita ditugu elebidun hartzaileak. Hauek dira beraien hizkuntza ondo dakitenak eta beste hizkuntza ulertzen dutenak, baina hitz egiteko gai ez direnak. Erdaldun hartzaileek ondo dakite gaztelania hegoaldean eta euskera ulertzen dute, baina ez dira hitz egiteko gai. Eta euskaldun hartzaileak berdin, baina alderantziz. Euskera ondo dakite, erdera ulertu egiten dute. Eta gero erdian gaude elebidunak. Segurazki hemen gauden denak, 3 hauetako multzoren batean egongo gara, ezta? Elebidunak. 3 multzo hauetako denek ondo dakigu euskeraz eta gazteleraz. Hegoaldean edo euskeraz eta frantsesez iparraldean. Baina elebidun denak ez gera berdinak. Eta elebidunen barruan bereizten ditugu 3 multzo. Batetik erdal elebidunak, hauek dira bi hizkuntzak ondo jakinda ere erderaz errezago egiten dutenak. Inkestan galdetzen zaia, ze hizkuntzatan egiten duzu errezago, nik gaztelaniaz. Hauek dira erdal elebidunak, euskal elebidunak dira bietan ondo jakinda euskeraz errezago egiten dutenak, eta erdien ditugu nagusitasunik gabeko elebidunak. Hauek dira galdetzen zaienean, eta ze hizkuntzatan egiten duzu errezago, nik bietan berdin, erantzuten dutenak. Orduan dugu urrenkera, mutura erdaldunenetik euskaldunenera. Eta ikusten den bezala, banaketa dago oso lerratua mutur erdaldunera, ezta? 5 hiztunetatik 3 daude dira erdaldun elebakarrak, ulertu ere egiten ez dutenak. Esan behar da, elebidun egoera orekatu bat existituko balitz, sozialki, elebitasun egoera bat, hiztunen motak eukidezaken banaketa ez dela inundik inora bateragarria honekin. Hau da, euki genezake gure kasuan elebitasun egoera orekatu xamar bat demagun aukera bat adibidez. Multzo hau onerainokoa balitz, eta hemen eukiko bagenu beste neurri bereko multzo bat, gutxi gora bera, euskaldun elebakarren multzo sendo bat, pixka bat egoera orekatzeko. Eukiko genuke demagun milioi bat hiztun erdaldun elebakar, milioi bat hiztun euskaldun elebakar, eta beste milioi bat hiztun elebidunak. Bada nolabaiteko oreka erakusten duen banaketa bat. Edo eukiko genezake banaketa orekatu xamar bat, multzo hauek hutsaren urrena balira, hango haiek bezala, eta hiztundenak hemen bilduko bagina, 3 multzo hauetan. Hori ere izango litzake, balizko elebitasun orekatu edo parekide xamar baten argazkia. Gureak ez du horrekin inungo zer ikusirik. Dago guztiz alde batera lerratua. Datu hauek, irakurketa asko egin altzaile datu hauek, bat laburtzera joz, hau. Ze hizkuntzetan egiten dute errezago Euskal Herriko hiztunek. Dauzkagu 210.000 hiztun euskeraz errezago egiten dutenak, seguro hemengo desente horrengo zatela, herriaren perfila ezaututa. Eta ditugu 202.000 eta 200.000 hiztun erderaz errezago egiten dutenak. Euskal Herriaren gaitasunaren nola egiteko laburpen bat. Baten batek esango du, eta hau kontatzen ari zaiguna, eta orain arte gai honi buruz entzun izan ditugunak bat aldatoz, nun dago, ez? Badirudi beste gaitasuna hitz egin izan denean beste datu mota batzuk aurkeztu izan zaizkigu, ezta? Zein da azalpena? Azalpena da, orain arte Euskal Soziolinguistikan gai hau landu izan da 3 multzoekin. Eta ze gertatzen da, 5 multzo hauek batuta aurkeztu izan zaizkigula. Euskaldunak. Bereiztu gabe, erdel elebidunetatik euskaldun elebakarretara guztiak multzo bera balira bezala zenbatuz. Eta gurean asko erabili da tankera ontako grafikoak, erabili izan dira, batzuei ezagunak egingo zaizkizue, informazioa horrela aurkeztuz. Euskaldunak, 130 da 5 multzoien batura, elebidun hartzaileak 8, beste hauek, bigarrenak, eta erdaldunak 162. Eta honek, eman lezake irudia nolabait esateko, 2 multzo nagusi ditugu, euskaldunak eta erdaldunak, eta erdaldunak gehiago dira, nabarmen gehiago dira, baina aldea da bat eta biko aldea. Hau da, termino futbolistikotara eraman da, partidua galtzen goaz, baina bat eta bikoa da puntuazioa, ezta? Informazioa horrela aztertuta, ja partidua joa bat eta 10. Eta egoera zertan den ezagutzeko
grafiko hori errealagoa da, jakiteko nola gauden. Gehiago esango dut, 1 eta 10 hori baino okerrago gaude hizkuntza gaitasunean. Hori da, kuantitatiboki bi multzoen arteko aldea, da 1 eta 10 edo 1 eta 11. Baina gainera pasatzen da, kualitatiboki ere bi multzo hauek ez dira berdinak. Zergatik, hemengo hiztun ia denek dakitelako beste hizkuntza, eta hemengo hiztun gehienek ez dakitelako hango hizkuntza. Orduan, bueno, guztiarekin, lerroburua hori, hizkuntza gaitasunean gaude oso ahul. 10-tik 7 ez dakite euskera. Euskaldun elebakarrik ez da ia gelditzen. Eta elebidunen artean ere gehiago dira erderaz errazago egiten dutenak, euskaraz errazago egiten dutenak baina. Hori da gure oinarria, hizkuntza gaitasunean daukaguna. Bale. Bilakaerari erreparatuz, hizkuntza gaitasunaren bilakaerari, datuak horrela, normalean hizkuntza gaitasunaren bilakaeraz aritu izan denean, lerro hau erakutsi izan da, ezta? Eta ikusten da, euskaraz hitz egiteko gai direnen multzoa hazi egin dela azkeneko 30 urtetan, Euskal Herrian. Eta hori ona da eta garrantzitsua da, zintzai horri garrantzirik kendu. Baina era berean, bueno, bakarrik hontan fijatuko naiz, erreparatzen badiogu zein izan den euskaraz errazago egiten duten hiztunen bilakaera, emaitza da ez dela aldatu. Ez degula aurreratu. Gaude duela 30 urteko puntu berberean. Hauek dira euskaraz errazago egiten duten hiztunak. Orain 7,9 atera da azken neurketan, baina hor nunbait ibili da epealdi osoan. Eta hau aprobetxatu nahi dut pixka bat azkeneko 30 urteko bilakaera orokorrean, bai gai honetan, baina baita ere erabileran eta beste batzutan laburtu nahiko bagenu, irudi bat erabili daitekena da, gure komunitatea, euskaldunen multzoa, ulertuko bagenu tipula bat bezala, geruza ezberdinak dituen tipula bat, barrugalde sendoago batekin eta gero geruza azalekoagoekin. Azkeneko 30 urtetan gertatu da tipula hazi egin dela, eta hori oso ona da, eta hori toki gutxitan gertatu da, gehien bat estatu propio bat eduki gabe, baloratzeko alderdia da, baina tipula hori hazi da geruza periferikoetan. Barruko gunea ez da hazi. Gaude, duela 30 urteko neurri berean eta alderdi batzutan ahulago ere gaude duela 30 urte baino. Erdiko geruza hartan. Eta hori, azkeneko 30 urteen bilakaera laburpentxo bat edo. Aurrera. Bigarren gaia da pasatuko gara, erabilera. Erabilerarekin orain arte asko esan izan da erabileran ahul gaudela, gaitasunean sendo ginela eta erabileran berriz ahul, niri ateratzei alderantziz, azalduko dizut ere. Erabilerari buruz ditugu 1000 datu, euskal soziolinguistikan datu asko daude erabilerari buruz, baina datuen saltxan hartu baino gehiago, bat aipatuko dugu, 12% gera euskeraz erderaz baino, euskera erdera baino gehiago erabiltzen dugunak, gure bizitzan euskerari lehentasuna ematen diogunak edo bizi geranak, hor nun bait gera, 12% inguru. Baina datuen zaparrada batean sartu baino nahiago dut pixka bat erabilera eta hizkuntza gaitasunaren arteko harremanaz gogo eta egin. Orduan, zer esan bi alderdi hauen arteko harremanaz? Harremana dela aldebikoa. Erabilerak eragiten du hizkuntza gaitasunean, eta hizkuntza gaitasunak eragiten du erabileran. Orduan, lehenengo esan behar da, erabilera dela hizkuntza gaitasunaren motorra. Nola bait. Nik ezin dut hizkuntza bat ikasi, hizkuntza batean gaitasunik hartu, erabiltzen ez badet. Erabili bai pasiboki entzuten, edo bai aktiboki. Ikasteko erabili behar daukat. Eta dakidan hizkuntza bat erabiltzen ez badet, poliki-poliki hizkuntza hori nire Espainetan joango da, kamusten, erdoiltzen, egingo dut, gero eta eskaxeago egingo dut hizkuntza hortan. Eta iritsi naiteke ahaztea ere, erabiltzen ez badet. Eta alderantziz, hizkuntza bat asko erabiltzen badet, jungo da, nire hizkuntzari nikan jungo da, gero aberasten eta sendotzen, ez da. Hor, inuitek badute esaera bat, polita, gai honen inguruan, esaten dute hizkuntza dela tresna bakarra, zenbat eta gehiago erabili, orduan eta gehiago zorrozten dena. Ez da, aizkora bat edo
edo motozerra bat, ez? Zenbat gehi erabili hizkuntza zorroztu egiten da. Bueno, erabilera da hizkuntza gaitasunaren motorra. Eta alderdi honetatik lerreburua hauxe. Euskaldun gehienak gehiago erabiltzen dute erdera euskara baino gaur egun. Euskara erdera baino gehiago erabiltzen degunak 300.000 inguru edo izango gara. Datu hauek dena dira hurbilpenak, kalkuluak eginda, eta bueno, ezin da esan zehatzki horiek dianik, baina bueno, hor nunbait ibili gaitezke ezaugarri hortako euskaldunak. Beraz, gure praktika, euskaldun gehienen praktika horrekin, ari gera lehen ikusi dugun gaitasunaren banaketa hori elikatzen edo iraunkortzen. Ikusten genuen, elebidunen barruan ere, gehiago zirela erderaz errazago egiten dutenak, euskaldun gehienek erderaz gehiago egiten dutenez, hori iraunkortu egiten da berez, gauden moduan. Bale. Oraingoa zen beste alderdira, eta alderdi hau bestea baino interesgarriagoa iruditzen zait. Hizkuntza gaitasuna da erabileraren zorua. Nik hizkuntza bat erabiltzeko jakin behar dut. Eta jakin behar dut nik eta jakin behar du mintzakideak. Bitako batek ez badakigu, ez digu balio hizkuntza horrek komunikatzeko, ezta? Orduan, nola eragiten du honek, ze modutan gertatzen da eragin hau? Bi modutan, eta orain ikusiko ditugu biak, batetik nahitaezkotasun eta aukeren egitura dugu, eta bestetik erosotasunaren bulkada. Nahitaezkotasun eta aukeren egitura, honekin zer esan nahi da? Horrela, adibide sinplena jarritakoan, talde batean hiztunek duten gaitasunak baldintzatzen du eta kasu askotan determinatzen du ze hizkuntza erabili daitezken edo ez. Adibide sinplena, ni elebiduna naiz, eta baldin badut bikotekide bat euskaldun elebakarra, euskaraz hitzingo dugu. Hor ez dago aukerarik. Eta nire bikote aldiz erdaldun elebakarra bada, erderaz hitzingo dugu. Hor ez dago aukerarik ere. Harremanetan azkenean elebakarrek inposatu egiten dute bere hizkuntza. Horrela da. Eta azkenik, ni elebiduna banaiz eta bikotekidea ere elebiduna baldin bada, orduan aukera daukagu hizkuntza bat erabiltzeko, beste erabiltzeko, edo batzutan bat eta bestean beste erabiltzeko. Bueno, maila mikroan hori errez ulertzen da ez da, saiatu naiz kalkulatzen, hori nola gertatzen da maila makro batean, maila orokor batean, zeka euskaldunak dena dakigu, nik juten naiz ez dakize bulegotara eta derrigor erdera inbarra daukat. Edo nire amak ez daki, edo bikotekideak ez daki, edo lankideek ez daki, lankideek ez dakite. Orduan, horrek denak nola zeratzen du. Orduan, ateratzen zaiten lehenengo kalkulua, hortarako kontuan hartu ditu, inkesta soziolinguistikoan galdetzen zaio jendeari, zure amak baldaki euskeraz, eta zure aitak, eta zure anai arrebak, eta seme alabak, eta lankideak, eta lagunak, eta horrekin marraztu dezakegu pixka bat zein den sarea, hiztun bakoitzaren sarea. Eta hoien inkesta erantzun dutenen euskaldun guztien sareak kontuan hartuta, ateratzen zaigu euskaldunak, batez beste Euskal Herriko euskaldun tipoa hartuta, 5 egoeratatik 3 euskeraz edo erderaz egin dezakela, baina 2 nahita ez erderaz egin beharra daukala. Bere mintzakideak ez dakilako. 5-tik 2 nahita ez ja erderaz. Karo, egoera hau oso ezberdina da Seguran edo Bilbon. Segurako euskaldunen sarea askoz ere euskaldunago izango da, zalantzari gabe, ezta? Zuek askoz ere aukera gehiago dituzue, baina euskaldun guztiak kontuan hartuta eta hori ari gara lantzen, hori da zera, ezta? Gogoratu lehengo datuak eta lehengo gaitasunari buruzko datuak, orain beste modu batean multzokatzen baditugu, daukagu 170 nahita ezingo du erderaz beti, 0,5 nahita ez egingo du euskeraz beti, eta 130 daukagu aukeratu dezakena. Baina jendea ez da bizi hauek alde batetik, eta hauek beste alde batetik, eta hauek beste alde batetik. Erdi, nahiko nahastuta bizi gera. Eta ze gertatzen da, hemengo hiztunak hauekin gaudenean, erderaz inberdegula. Orduan, hori dena kontuan hartuta, ateratzen da gaur egungo interakzio guztiak kontuan hartuta, nola bit esateko, edo gertatzen diren harremanak kontuan hartuta,
hiztun guztiak, Euskal Herriko hiztun guztiak, euskaldunak eta erdaldunak kontuan hartuta, egoeren 82an derrigor erderaz inberda dagoela. Euneko 82 hori da, hauen jarduna erabat, hauek ez dakite euskeraz, beraz hauek beti ingo dute erderaz, eta gu hauekin gaudenean suertatzen diren egoerak. Egoeren 82 dira tankera hortakoak. Gero daukagu, egoeren 1% da euskaldun elebakarrak edo elebidunak euskaldun elebakarrekin gaudenean suertatzen diren egoerak, eta gero dago beste 1,7 bat aukeran, euskeraz edo erderaz gertatu daitezkenak. Elebidunak elebidunekin elkartzen geranean. Bueno, horrek ekartzen du euskararen erabilera maksimo posiblea dagoela hemen, 118an, 17 gehi bat, eta minimo posiblea 1 batean. 1 bataren da 118aren artean dago euskararen erabilera posiblea. Eta maksimo posible hori aldatzeko bi modu daude bakarrik. Bat da edo erdaldunak euskaldun du, eta bestea da euskaldunak gure gana gehiago bildu. Bestela hor dago. Margen horren barruan dago erabilera posiblea. Eta hori horrela izanik, erabilera aitortua iturri beraren arabera, inkesta erantzun dutenak aitortzen duten erabilera kontuan hartuta, badago 1,5aren inguruan. Beraz, hemen nolabait, maksimotik desiente gertuago, minimotik baino. Eta hau da lehenengo pista, eramaten gaituna esatera, erabilera daukagun zorurako ez dago gaizki. Orduan esan dugu, gaitasunak eragiten du erabilera, batetik nahitaezkotasun eta aukeren egituran, hori da orain arte ikusi duguna, eta bestetik erosotasunaren bulkadan. Hau ere da kontuan hartu beharreko beste alderdi bat. Erosotasunaren bulkada. Pelotari bat jartzen dugu hor, Gotzon Galatezenak oso metafora argia utzi ziguelako gai honen inguruan. Gotzon Galatek esaten zuen, hiztun elebidunek hizkuntza bat edo bestea aukeratzeko duten joera ulertzeko, kontuan hartu behar dugu hiztunek egiten dutela pelotariek bezala. Nola egiten dute pelotariek? Pelotaria eskubia baldin bada, aldun guztietan eskubiz emango dio. Aldun guztietan. Eta ezkerrez emango dio bakarrik beste aukeraik ez daukanean. Pilota txokora botatzen diotenean, edo... Eta orduan Gotzon Galatek idea hori garatuz. Azkenean, komunikazio egoera batean, denak ditugu gure helburuak. Nik nahi dut norbait konbentzitu, edo norbait liluratu, edo norbait iraindu. Egoera zein den, nire helburua izango da bat edo beste. Eta helburu hori lortzeko bi tresna baditut, eta batean trebeagoa baldin naiz bestean baino, oso normala da tresna hori aukeratzea. Nire helburuak hobeto lortuko ditu dalako. Eta ikuspegi honi datuek arrazoi ematen diote. Hartzen badugu gaur egun euskaldunak zeintzuk erabiltzen duten gehiago eta zeintzuk gutxiago, aterako zaigun lehenengo alderdia hau da. Euskeraz errezago egiten duen euskaldunak gaur egun aukera duenean ia erabat euskeraz egiten du. Aukera duenean erdaldunekin ez. Baina aukera duenean euskerara jotzen du oso modu handian. Eta erderaz errezago egiten duten elebidunek berriz, erderara jotzen dute gehiago. Guztiz ez. Guztiz ez. Orduan hori garrantzitsua da gertatzen dena ulertzeko. Eta orduan hau aintzat hartuta kalkulatu dugu erabilera erosoaren erreferentzia, hori da orain aurkeztuko dudana, eta erabilera erosoaren erreferentzia da kalkulu bat eginda galdera honi erantzunez. Zenbat euskera erabiliko litzake gaur egun, zenbateko litzake euskeraren erabilera, baldin eta kontuan hartuko genu batetik askotan ezin dela euskeraz egin, jakina, hor erdera ezingo dugu, beste batzutan derrigor inberko dugu euskeraz, hor euskeraz, eta hortaz aparte, zein izango litzake euskararen erabilera maila, baldin eta bi hizkuntzak erabiltzeko aukera dauden egoeretan, hiztun bakoitzak erabiliko balu errezen zaien hizkuntza, beti. Euskal elebidunek inguko balute beti euskeraz, eta erdal elebidunek beti erderaz. Hori horrela baliz zenbaten egongo litzake erabilera.
Bueno, erabilera baldintza horietan egongo litzake 8%. Eta iturri beraren arabera gaude 15%. Zer esan nahi du horrek? Gurean erderaz errezago egiten duten hiztunen parte batek euskerari toki desentea ematen diola. Bai? Bueno, lehen esan dakoa. Brotxa lodiarekin ari gera, eta batek esango du, eta segura bezalako herri batean gehiago, baina badaude euskaldunak euskeraz errezago egin, baino batzutan erderaz jarduten direnak. Bai, badago. Eta gainera igual, geroz eta gehiago zabaltzen nahi da ohiturari, orain euskeraz, orain erderaz, esaldi erdia euskeraz, esaldi erdia euskeraz, hori badago. Eta, ez dakit, aztertu beharreko gaia da, eta holako herrietan nik uste bereziki, ezta? Baina Euskal Herri osoko ikuspegia hartzen badegu, esan behar da, joera horrek nolabait esateko olako neurria badu, hau da, badago euskeraz errezago egiten dutenen jardunaren parte bat erderara joaten dena, galtzen deguna, nolabait esateko, baina horrek olako neurria badu, desiente neurria handiagoa du aurkako jokabideak. Erderaz errezago egiten duten elebidunek euskerari ematen dioten zatia. Eta hau da gure indargune bat. Hau da gure pozik egoteko fenomeno bat. Eta horregatik, ateratzen zaidan lerroburua da hori. Asko erabiltzen da euskera dagoen hizkuntza gaitasunerako. Dauden aukera kontuan hartuta batetik eta erreztasunaren alderdia kontuan hartuta, erabileran ondo gaude. Asko erabiltzen da? Ez, badakigu ez dela asko erabiltzen. Baina dauden baldintzatarako gaitasuna kontuan hartuta, bai, ez da. Ni, lehen aurkezpenean esan dute legazpin jaio, orain errazilen bizi, eta bizitzaren zatirik handina Donosti inguruan egin dut, eta hau oso nabarmena da. Hemen segura batean ez dute hainbeste nabarituko, baina, seguru behasainen da ordizin bai ez. Zenbat euskaldun ari diren, erderaz errezago egin arren, batzu daude militanteenak jotazu, euskeraz bizi dira, erderaz errezago egin da, beti, erosotasunaren kontra, beraien euskaltzaletasunak bultzatuta, euskeraz, denak ezautzen ditugu lakoak ez da. Eta beste asko, igual, ez dira hain militanteak, baina, bere bizitzaren parte bat, adibidez, seme-alabekin ari direnean, euskeraz egiten dute. Eta hori, askotan igual baloratzen jakinez degun joera bada. Erosotasunak aginduko lukena baino euskera gehiago erabiltze hori. Aurrera. Eta guazen hirugarren gaira. Hirugarren gaia da jarrerak, motivazioak, atxikimendua, euskerarekiko atxikimendua. Hau ere funtsezko alderdia da, hizkuntza baten osasuna zein dan jakiteko. Eta normalean hizkuntza gutxitu gehienetan ahul egoten den alderdi bada. Gure hizkuntzak ez du zertarako balio, benetako hizkuntza ona bestea da, hori da hizkuntza gutxituaren jarrera tipikoa. Eta gurean nola dago alderdi hau? Gurean alderdi hau nola dagoen, nik horrela laburtzen dut. Hau da gure indargune nagusia. Zertan oinarritzen naiz hori esateko? Batetik eta nagusiki zuzenean orain arte esandako hortara. Hau da, gaitasunaren zoruak agintzen duenerako erabilera gorago badago, hori da batez beste, hori da gehien bat badagoelako indar bat, gogo bat, izan nahi bat, bultzatzen gaituena euskerari ustea. Bestela ezin da azaldu hori. Zergatik dagoen erabilera, zergatik erderaz errazago egiten duten elebidun horiek erabiltzen duten euskera hainbeste. Ez da, numerotan eta ez gara sartuko. Ez da, gehiena erderaz egiten dute horiek, baina parte ohargarri bat egiten dute euskeraz. Erosotasunak aginduko lukena baino desente gehiago. Eta hori ezin da azaldu, hau kontuan hartu gabe. Eta bestalde, gaiari buruz ez nik beste batzuk egin izan dituzten ikerketak eta begiratuta, hau beti ateratzen da. Euskaldunek hizkuntzarekin lotura handia dugu. Lotura handia eta positiboa. Guretzat da gauza garrantzitsu bat. Eta hau da gure indargune nagusia, eta segurazki ezin dugu ulertu gure azkeneko, mendeko historia hau kontuan hartu gabe. Ze gogo jarri izan dugun hizkuntza aurrera ateratzeko. Ez nahi sartuko, gogoratu, brotxa lodiaekin ari gera,
alor subjektiboetan, jarreretan eta badira ere alderdi ahul asko. Segurazki lotura hori badaude arrazoiak pentsatzeko azkeneko urtetan ahultzen ari dela, adibidez, edo gaur egun hitz egiten debate publikoan eta ideologikoki badaude alderdiak adibidez lotzen dutenak euskera inposizioarekin eta badirudi hemen inposatzailea gu gerala eta ez alderantziz, alderdi subjektiboetan alderdi ahul asko baditugu. Baina, argazki orokorrean, eta argazki orokorra hiru alderdi hauek konparatuta egin izan da askotan, soziolinguistikan, niri ateratzen zaidana hori da. Hau dela gure indargune nagusia. Bueno, orain artekoak labur bilduz, hemen jartzen dizuet, batetik zuen ezkerrean azkeneko urtetan euskal soziolinguistikan nagusitu den ikuspegi bat, eta bestea niri nola ateratzen zaidan, ezta? Orduan, orain arte, asko esan izan da, hizkuntza gaitasunean ginela indartsu nunbait egotekotan hizkuntza gaitasunean geundela, erabileran geundela ahulago. Zergatik esaten zen hizkuntza gaitasunean geundela indartsuago? Asko honegatik. Esaten zen, 150 daki euskeraz. Eta erabilera berriz dago 1,15 edo 1,2 berdin zait. Neurketa ezberdinera da bera, hau aldatzen da, baina beti hau baino askoz berago dago, beti. Eta esaten zen hori, gaitasuna indartsu dago, erabileran gaude ahulago, eta zergatik erabiltzen da hain gutxi ordun, ez motivazioan failatzen dugu. Euskaldunak, korrika etortzen danean, juten geha dena korrika eta txapa jartzen dugu, baina benetan ez dugu hizkuntza maite. Olako zera batzuk, ikuspegi batzuk zabaldu izan dut, igual pixka bat karikaturizatuta esan dut, baina ikuspegi hori zabaldu izan da. Nahi esan dakoa, ateratzen zait alderantziz. Hizkuntza gaitasunean gaude ikaragarri haul, 10-tik 7 ez dakite euskeraz, ez zaigu euskaldun elebakarri gelditzen iaia, eta elebidunak 10-tik 3 izan da, gainera, barruan gehienak erderaz errezago egiten dute euskeraz baino. Orduan, daukagu ahultasun oso ondia. Ahultasun hori kontuan hartuta daukagun erabilera maila ondo dago. Eta ondo dago, zergatik, badaukagulako barne gogo bat indartsua euskararen aldekoa. Hori ateratzen zaidan argazkia. Nik hau defenditzen dut, hori ateratzen zaidalako, argi eta garbi, baina baita ere, esan nahi dizuet, benetan gure egoera hau izango balitz, euskerak ez lukela etorkizunik izango. Zergatik, benetan hau balitz eskema, daukagun hizkuntza gaitasunaren mailarako erabilera baju balego, horrek zer ekarriko luke denborarekin, gutxi erabiltzearen ondorioz, gaitasuna ere ahultzen joango litzakela. Eta horrek ekarriko luke erabilera bera, eta gaitasuna bera, hau da. Honek eramango dintuzke nahita ez hizkuntza eriotzera. Hemen, ate bat irikita dago. Bizirik jarraitzeko ate bat irikita dago. Ikuspegi honek hasieran badauka depresio momentu bat, konturatzen zeanean, ze ahul gauden gaitasunean. Eta hori, irentsi egin behar da. Baina behin hori irentsita, honek aukera bat uzten du aurrera egiteko. Orduan, hiru alderdi nagusi horiek ikusi ondoren, orain sartuko gara, bi hauek dira prozesuak. Hizkuntzak indartzera edo ahultzera eramaten duten prozesu soziala. Orduan, batetik daukagu, transmisioa sozializazioa. Transmisioa edo sozializazioa da laburtuz, urrengo belaunaldiei nola pasatzen diegun hizkuntza. Gure belaunaldiak urrengoari nola pasatzen dien, belaunaldiz belaunaldi nola joten den pasatzen. Eta honi buruz ere, lerroburu positiboa. Transmisio eta sozializazio prozesuek euskalduntzearen alde eragin dute azken hamarkadotan. Betikoa, borotxalodiarekin ari gera, milaina bardura, baina argazki orokorra hori ateratzen zait. Baten batek esan joa, baina transmisioa, eta etxe gehienetan erdera erakusten zaila aurrei, ez da? Jakina, hori horrela da. Gaur egungo aurrak, hegoaldekoak, iparraldean ez daukagu daturik, aurren artean 17%ak etxean euskera jaso dutenak, hizkuntza bakar edo nagusi bezala 17% dira. Eta biak jaso dituztenak 16%.
eta 60%tik gora gaztelania jaso dutenak. Beraz, alderdi hontan ere, jakina, erdera da nagusi. Baina nagusitasun maila hori txikiagoa da. Kopuru hau handiagoa da erabilera mailan dauden beste kopuruak baino. Besteak beste gertatzen da lehen esan deguna. Euskal elebidunek, euskeraz errazago egiten dutenek, jakina seme-alabekin euskeraz egiten dute. Baina erderaz errazago egiten dutenen parte handi batek ere. Eta bereziki hor jartzen dute bere alegina. Igual lagunekin erderaz ingo dute, bikotearekin ere erderaz ingo dute, baina seme-alabekin euskeraz. Eta hori, aldeko faktore bada. Nundi bitzen zaion, baina bai, aldeko faktore bada. Eta inungo zalantzari gabe, belaunaldi arteko perspektiban ikusita, gaur egungo aurrak, ari dira eta nerabeak, etxean jaso dute euskera gehiago, bere gurasoek jaso zutena baino. Dago aurrera, belaunaldi arteko aurrerapen bat. Eta hau ez da arrunta hizkuntza gutxituetan. Ez da arrunta hizkuntza gutxituetan. Hizkuntza gutxituen argazki orokorra ez da hau. Eta hain arrunta egiten zaigu, hain ohituta gaude hontara, ez diogula agian bere balioa ematen, ezta? Hemen, batzutan jartzen dut adibide hau, pentsa orain sartuko balitzor ume bat, 10 urtekoa, nire semea, eta etorriko balitz onaino, eta esango balit, papá, dame las llaves del coche, que quiero coger el balón. Eta nik esango minio, sí, toma, pero vete ya. Bueno, hori gertatuko balitz, ni bakit bi gauza gertatuko dilekela. Bat, zuek nitaz ez zuten irudia aldatuko zan kolpetik, ez da? Momentu bat bestera. Eta bigarrena, etxea juten zatenean eta galdetzen dizutenean, eta ze museo da itzaldia? Lehenengoa ez bada, bigarren ezaugarria hori botako zenuten. Jo, bakizu? Zergatik, ikaragarri asumitu da dukagulako umei euskera zimer digula. Gure eskemetan ez da sartzen hori horrela ez izatea. Eta hori da izugarrizko lorpena. Komunitate bezala hori ainargi edukitzea, bada oso zera sendoa. Eta hizkuntza gutxitu gehienek ez daukate hau hain sendo. Eta hau da, hori, gure funtsezko indargune bat. Familiaz aparte, eragiten dute euskalduntzean aurre eta gazten, euskalduntzean, erdalduntzean eskolak, eragile nagusiak esan dezakegu, familiak, eskolak, testuinguru hurbilak, testuinguru demolinguistikoak, komunitatea, auzoa, kalea, lagun giroa, eta edabideak, eta kulturkontsumoak, pantailak, eta abar. Orduan, asko laburtuz brotxalodiarekin, bi faktore hauek euskararen alde lan egin dute azkeneko hamarkadetan, bai familiak eta bai eskolak, hori, berriro, brotxalodiarekin, gauza asko legoke esateko, baina euskararen alde eragin dute, eta aldiz, Euskal Herrik osoko ikuspegia kontuan hartuta, testuinguru hurbil horrek kontra egin du, gero ikusiko dugun bezala, herritar gehienak inguru oso erraldunetan bizi direlako, eta edabideak eta kulturkontsumoaren munduak ere horrek kontra egin du, eta geroz eta kontrarago egiten du, ezta? Eskema hontan askotan, joera dugu bi alderdi hauei ematea garrantzirik handiena, eta honen garrantzia askotan lausotu egiten da, baina esan behar da hau dela funtsezko alderdia. Agian besteen aurretik ere jarri alko litzakena. Zera, Euskal Herrian ni dakitela transmisio eta sozializazio prozesuei eginda dagoen lanik sendoena edo hartzen badugu, Paula Casaresek egin zuena, oso adibide polita jartzen du. Esaten du, aztertu zituen berak familia ezberdinak, Nafarroko zonalde ezberdinetan, eta esaten zuen, nola zan, Iruñako familia euskaldun batean, eta familia euskaldunetako aurrak dere duen ari direnak, baina ingurune erdaldun batean haziak, Iruñan, batetik, eta bestetik Iruritan, Baztango herri batean, ingurune euskaldun batean, familia erdaldun batean, hazitako aurrak dere dura ere joaten direnak, bi hoiek konparatuta, euskera gehiago egiten dute, Iruritako familia erdalduneko aurroiek, Iruñako familia euskalduneko aurrek baino. Hau da, funtsezko faktorea da. Funtsezko faktorea da. Eta hau, maila orokorrean, kontrara daukagu. Bai. Bueno, edozein kasutan, guzti hauen eragina kontuan hartuta,
Segurazki, azkeneko 60 urte hauetako euskararen aldeko alegin guztien emaitzarik, ezakit, garrantzitsuen esatea igual gehitxo da, baina garrantzitsuenetako bat behintzat da, aurren artean belaunaldi berrietan egin den aurrerapena. Badaude, egin den aurrerapena. Ez da egin egian nahiko genuken dana, eta mila nabardura egin daitezke. Baina honetan, beste herriekin konparatuta aldea handia da eta gure aldekoa. Hartzen badegu, hizkuntza gutxituak eta adinaren arteko harremana toki gehienetan, aurkituko ditugu horrelako banaketak. Orain azalduko dizuet. Hemen jarriko genitu aurrak, gazteak, helduak eta zarrak, adibidez, ez da? Hartzen badegu orain gaur egun adibidez, galizieraren erabilera edo galizieraren ezagutza, hizkuntza gertu xamar daukagun hizkuntza gutxitu bat hartzeko, ekiko dugu zarrek erabiltzen dutela gehien, eta zenbat eta gazteago, ordun eta gutxiago erabiltzen eta ezagutzen dutela. Hau da, hizkuntza gutxituen banaketa prototipikoa. Eta gurean ere, 1981 urtean, zentsuetan lehen aldiz euskarari buruzko galderak txertatu zirenean, argazki hau zen. Zarrak ziren euskara gehien egiten zutenak, euskara gehien ezagutzen zutenak, eta bar. Eta zenbat eta belaunaldi berriagoa, ordun eta euskara ahulago. Gaur egun nola gaude? Gaude alderantziz. Zenbat eta gazteago, ordun eta gehiago, ordun eta indartsuago euskara. Eta hau da, lorpena handi bat. Bai? Lorpena handi bat, eta aurrera begira ere, datu baikor bat. Bale, orduan hori, transmisio eta sozializazio prozesuek euskalduntzaren alde eragin dute azken hamarkadotan. Azken, hitzaldi azalpen guztia bukatutakoan, aterako zaigu gure egoera dela minorizazio larria, minorizazio gorriaren argazki bat, ez da? Eta hontan ere, atal hau ere, ez da pozez txoratzen egoteko moduko atala, baina nolabait esateko hau da gure gorputzaren atalean osasuntxuen dagoen ataletako bat. Nolabait esateko. Aurrera. Bueno, beste ikusiko dugun beste prozesua da hizkuntza bilakaera. Hizkuntza bilakaerak aztertzen duena transmisioakin eta aztertzen genduen belaunaldi batetik bestera dagoen saltoa, nolabait esateko, aldaketa. Eta hizkuntza bilakaerarekin berriz, aztertzen duguna da, gure bizialdian dagoen aldaketa. Hau da, ni jaio naiteke etxe erraldun batean, eta umetan erderaz hasi, eta gaur egun euskeraz bizi, adibidez, ezta? Edo alderantziz, bai? Orduan, joera horiek, maila orokor batean aztertuta, ez pertsona bakar batean baizik eta, nola ze joera dauden biztanleria osoa kontuen hartuta, hau asko lantzen dute Quebecen eta Kanadan eta hango soziolinguistek, eta esaten dute alderdi hau dela funtsezkoa jakiteko hizkuntza baten bizindarra zein den. Osasuntsu dagoen edo ahul dagoen. Bai? Eta hauek dela bilten logika oso sinplea da eta nahiko agerikoa. Hauek esango dizute adibidea onera ekarrita. Herri batean, edozein herritan, demagun, baldin baditugu 1000 hiztun lehen hizkuntza euskera izan zutenak, hau da, etxean txikiak ziranean hitz egiten euskeraz ikasi zutenak eta lehenengo urtetan euskeraz bizi izan zienak, 1000 hiztun baditugu ezaugarrietakoak. Eta gaur egun, herri hortan bertan, etxean euskera egiten dutenak 1500 baldin badira, horrek esan nahi du komunitate hori ari dela hazten, ari dela indartzen, ari dela sendotzen, bai? Eta aldiz, etxean euskeraz egiten dutenak, baldin badira 500, lehen hizkuntza zutenak 1000 izanik, horrek esan nahi du komunitate hori ahul dagoela, ahultzen ari dela, bai? Joera hori dagoela. Bizialdiak eraman duelako erdalduntzera. Bueno, alderdi hontan ahul gaude. Alderdi hontan ateratzen zaigu bataz besteko joera dela ahultzerena, bai? Lerroburu hau aterako zaigu, indartsuagoa gurean, Euskal Herria osoa kontuan hartuta,
indartsuagoa da erdalduntzean, bizietan zehar gertatzen den erdalduntzea, euskalduntzea baino. Eta horrek min pixkat ematen du, baino Euskal Herrian bizitzeak batez beste gaur egun erdaldundu egiten du. Bueno, nola azalduko dugu hau? Hau azaldu leike bi modutan. Batetik hizkuntza gaitasunarekin eta bestetik erabilerarekin. Hizkuntza gaitasunarekin hasiko gara. Imaginatu hemen ditudala, zaku batean, lehen hizkuntza euskera izan zuten hiztundanak. 100.000 hiztun batzuk. Ezta? Eta hor, beste zaku batean, lehen hizkuntza gaztelania edo frantsesa izan zutenak. Zakura handiagoa da, bi zaku. Bueno, bale. Gaitasuna, konparatu dezagun pertsona hauek haur txikiak zirenean zuten gaitasuna eta gaur egun daukatena, ezta? Eta haiek. Orduan, zer ikusiko dugu? Lehenengo, ikusiko dugu zaku hontako hiztun ia denek ikasi dutela hango hizkuntza, erdaldundu dira, erderaz jabetu dira, eta hango parte batek bakarrik jaso duela hemengo hizkuntza, ezta? Ezberdintasun argia. Bigarrenik, ikusiko dugu, hemengo hiztunen multzo txiki, baina ohargarri batzuk, milaka hiztun batzuk dira, ahaztu egin dutela bere lehen hizkuntza. Ez direla gai gaur egun euskeraz hitz egiteko. Inkesta soziolinguistikoaren arabera, lehen hizkuntza euskera izan zutenen 6 ez da gaur egun ongi edo nahiko ongi hitz egiteko gai. Ahaztu egin du, 6. Multzo hortan, jakina ez dago horrelako galerarik. Eta hirugarrena eta azkena, gai hau lantzeko, eta niri arreta berezia dituzi dena, lehen hizkuntza euskera izan zuten hiztunen erdiak baino gehiagok, 155, galdu du bere euskerazko nagusitasuna. Hau da, hasieran ikusten gendun 8% baziran euskera errazago egiten dutenak, lehen hizkuntza euskera izan zutenen erdiak baino gehiago ja ez du euskeraz egiten erderaz baino errazago. Bai? Edo egiten du erderaz errazago, edo bietan berdin egiten du. Hori erantzuten du inkestan. 155 bai, eusten dio euskarazko nagusitasunari. Baina dago ikadura ikaragarri bat. Bizialdiak eraman ditu bere euskera ahultzera. Multzo hartan dago jenderik lehen hizkuntza gaztelania edo frantsesa izan eta gaur egun hizkuntza horietan errezago moldatzen ez direnik. Badira, baina dira 2%. Bai? Orduan, laburtuz. Hemen etxe euskaldunetan jaiotako herritarrek batzuk juten dira oso asko izugarri erdalduntzen dira eta beste gutxiago. Baina bataz beste, desenteko mugimendua dago erdaldera. Erdia baino gehiago galdu du nagusitasuna. Multzo hontan, hontakoak moitzen dira aruntza? Asko ez. Eta moitzen direnak bataz beste gutxiago. Batzuk bai, deneti dago. Beti brotxa lodiarekin ari gira. Baina erdalduntzea askoz ere handiagoa da euskalduntzea baino. Eta erabilerarekin berdin. Erabilerarekin ez naiz luzatuko, baina hauek dira adibidez, zenbat hiztun daude hegoaldean lehen hizkuntza erdera izan, eta gaur egun etxean euskeraz egiten dutenak. Badira 28.000. Zentsuen arabera. Eta alderantziz, zenbat? Lehen hizkuntza euskera izan, zaku hortakoak izan, eta gaur egun etxean erderaz egiten dutenak. 87.000. Desente gehiago. Bai. Orduan, hori da, indartsuagoa da erdalduntzea. Batek esango du, baina honek esaldi du oraintxe kontatu motivazioa handia duela euskal jendeak eta ez dakiz zer, eta jarrera oso ona euskararekiko, eta orduan nola da posible. Bueno, nola da posible da, besteak beste posible da, ez dut zehatz mehaz aztertu, baina datu txiki bat. Bikotekidea duten euskaldunen erenak, bikotekide erdalduna du. Zeizkuntzatan ingo du, euskaldun horrek etxean. Bikotekidearekin hitziten badu, behintzat. Egiturak asko mugatzen du, ez da, Bale. Orduan,
Zergatik gertatzen da, Zergatik gertatzen da, bizitzan zehar euskalduntasunaren ahultze hori eta erdalduntzerako joera handi hori. Bueno, lehenengo, argi eta garbi, hau da egitura demolinguistikoaren ondorio. Hasieran ikusi dugun hizkuntza gaitasunaren banaketa horren ondorio zuzena da, horrena eta gero ikusi dugun beste gaiarena. Dala, hiztun gehienak ingurune oso erdaldunetan bizi dela. Orduan horrek zer ekartzen du, praktikan ekartzen du, zaku hontako hiztun gehienak oso txikitatik daukatela kontaktu handia gaztelerarekin. Seguran jaiotako aurrak seguruna ez, baina Bilbon edo Iruñan jaiotakoak adibidez, bai, etxe euskaldun batean jaio da, baina bizilagunak erdalduna ditu, familiko batzuk ere seguruena, eta 2 edo 3 urtekin sartuko dute umea haurtzaindegian edo eskolan, eta han ere klasekide gehienak erdaldunak izango dira, eta oso txikitatik ja erdera erabiltzen hasten dira, eta segurazki, ez dakit, 10 urte dituztenerako, hau ez da ikerketa baten ondorio, esateko modu bat, baina aurrak direnean oraindik, hauetako gehienak ja erderaz hasten dira gehiago eta errezago egiten euskeraz baino. Naiz eta etxe euskaldunetan jaio. Orduan, egitura daukagun minorizazio egoera larri horrek berarekin dakar hau. Pakete berdinean. Eta orduan, hau da faktore bat horrekiko deguna, ez dakit, bihar independentzia lortuko bagenu ere, hori hor dago. Gure egitura demolinguistikoa, eta hori aldatzeko beharko lirak, epe luzeko lanak beharko lirak, ez da. Baina hori horrela izanik ere, badago beste alderdi bat, eta dela, botere egiturek ere egoera hau elikatzen dutela. Botere egitura nagusiek, hasi gaitezke, gaztelania eta frantsesak badakatela beraien interesak defenditzeko estatu bana, ez da, euskaldunak ez daukagu lakorik, edo lege aldetik nola gauden, ez, Euskal Herriko zonalde askotan euskera ez da ofiziala, eta ofiziala den lurralde hauetan ere ofiziala da, baina azkenean bigarren hizkuntz estatus badauka, ez, gaztelania derrigor jakin behar dugu, euskera ez, eta gero zalantzarik badago, hor daude epaileak gauzak egoki nola interpretatu azaltzeko, eta berdin, alderdi funtsezko alderdi guztietan, ez? Ekonomian edo lan munduan, ez? Orain badirudi alderantziz zehatzen dela, ez da? Privilegioa dela euskaldunak daukatenak lan munduan. Euskerak plus bada lan munduan, bai, baina joan zaitez gaztelania jakin gabe lan bila. Administrazioan ezin dezu, inunez. Euskeraz gabe batzutan bai, bestetan ez. Eta lan merkatu arruntean, zesanik ez. Euskerari gabe lan batzuk egin ditzakezu. Gaztelania gabe, hau da, zaku hontako hiztunek oso txikitatik jasotzen dute beharrezkoa hizkuntza da hemen. Eta hori alor guztietan, komunikabideetan, da kulturan, da duela aste batzuk aterazun berriak, ez? Azkeneko bilabetetan ETBek estreinatu zituen 87 filma. 87 bitatik bat euskeraz, 86 gazteleraz. Horre guztiak eragiten du erdalduntzea, indartsuago izatean, euskalduntzea baino. Hau irudikatzeko erabiltzen dugu eskilara mekanikoaren metafora. Horrekin adierazten nahi dena da, Euskal Herriko toki gehienetan euskaldun bizi nahi izatea, hau da, euskeraz jakinez eta euskeraz ikasten saiatzea, edo euskeraz jakin eta euskeraz bizitzen saiatzea, da kontrako norabidean goitik bera datorren eskilara mekaniko batean gora egiten saiatzea bezala. Hau da, euskaldun bizitzea da goiko pixura iristea, ez da? Baina igotzeko modu bakarra da goitik bera datorren eskilara mekaniko hortatik. Posible da hortik gora egitea? Posible da. Baina zaila da. Zaila da. Eta ez badezu alegin handirik egiten, atzera etorriko zea. Eta gelditzen bazera, atzera etorriko zea. Eta hau da, euskaldun gehienek bizi duten egunerakoa. Bueno, ohar garrantzitsua, eta orain jasartzen gera azkeneko gaian, fenomeno hau ez da homogeneoa lurraldean. Hau segurazki ez da horrela gertatzen. Seguran euskalduntzea
batazbesteko euskalduntzea indartsuago izango da, batazbesteko erdalduntzea baino. Herri oso euskaldunetan, prozesu hau alderantziz da. Pasatzen dena da, orain ikusiko dugun bezala, jende gehiena ingurune oso erdaldunetan bizi denez, batazbesteko argazkia hori da. Bueno, eta sartzen gera azkeneko gai hontan, honekin ere denbora pixka bat egongo gera, lurralde nagusitasunarena. Bueno, orain arte, haitu gera Euskal Herri osoko edo hegoaldeko datuekin, baina dena dakigu, zera, errealitate oso ezberdina ditugula Euskal Herri barruan, eta eskema hontaz baliatuko gera, hizkuntza batek, adibidez, erabileran, eukidezake erabilera maila 0 eta 1 bitartean, ez da? Hizkuntza bat, lurralde batean zenbat erabiltzen den, eta 0 erabiltzen bada, esan nahiko du, lotuta egongo da, hizkuntza heriotza egoera batekin, lotu daiteke, eta erabateko nagusitasuna duen hizkuntza batek, eukiko du erabilera oso handia, ez? Adibidez, guretzat, adibide ulergarri bat, gaztelaniaren egoera Burgosen, Burgoseko probintzian. Erabilera dengo da, hemen nonbait, ez da? Eta hau izango litzake, latinaren erabilera Gipuzkoan. 0tik gertu, ez da? 0. Eta balizko elebitasun egoera parekide bat balego, balioak eman beharko luke, 150 inguruko kopuru bat. Bueno, hori hola izanik, gurean ditugu egoera ezberdinak. Hemen jarri dizuet herri batzuen datuak, hau etxeko erabilera da, eta, pixka bat UEMako herriak gutxi gora bera, UEMak herri hauek biltzen ditu, gutxi gora bera, praktikan, eta orduan, hau kontuan hartuta, egin dugu saiakera bat, aztertzeko, lurraldean hizkuntzak duten nagusitasunaren gai hau, ezta? Eta hortarako sortu ditugu nagusitasun eremuak, deitu diegun terminoa erabili dugu, eta nagusitasun eremuak zer dira? Bost hauek. Nagusitasun eremu bat, beste bat, beste bat, beste bat, eta beste bat. Zer esan nahi da horrekin? Hauek dira erderaren nagusitasun handiko udalerriak, horrela izendatu ditugu erabilera 20 iristen ez diren herriak, ezta? Eta hor daude, besteak beste, Iruña, Gasteiz, Bilbo, eta luze bat. Gero ditugu, erderaren nagusitasun ez erabateko udalerriak. Hemen digertu, hemen engolirake adibidez, Beasain edo Ordizi adibidez, hemen inguruntan daude, okorez banago, hor ditu datuak. Gero ditugu, nagusitasun argirik gabeko udalerriak, euskera eta erdera, nahiko parekatuta dituzten herriak, erabileran, eta gero ditugu arnazguneak. Arnazgunea ditzen diegu, hau edan nahi. Euskararen erabilera, 160tik gora dutenei. Eta horien barruan, bi arnazgunea mota. Sendoagoak eta ahulagoak. Segura hemen kokatuko litzaiguke gaur egun, 168an, inguruko herri desente ditugu zonalde hontan, ezta? Zerain, Gabiri, Ataun, Eskio, Itxaso, Zaldibi, Segura Bera, Idiazabal, Mutilu eta Zegama, oraindik multzo hauetan nengo lirake, herri horiek. Eta gero Ormaiztegi eta Lazkao inguru hontan, eta Legazpi, Urretxu, Ordizi, Olaberri, Beasain, Zumarra, inguru hontan. Honekin, honi tiraka, 3-4 ideia, lehenengoa honako hau. Nagusitasun eremu horiek kontuan hartuta, ze udalerri mota dagoen kontuan hartuta, esan dezakegu errealitate eta dinamika oso ezberdinduak ditugula, soziolinguistikoki. Planeta ezberdina dira, nolabait esateko. Eta zera, Afrikako sabanak, jirafak eta lehoiak sortzen ditun bezala, eta iparpoloak, hartzpolarrak eta fokak sortzen ditun bezala, ingurune bakoitzak ere bere hiztun motak sortzen ditu. Herri hauetara joaten bagera, hauetara gehiago, baina hauetan ere, daukagu hiztunak ia denak euskaldunak direla, batetik, baina ez hori bakarrik. Euskalduna izateaz aparte, gehienak dira euskerazko nagusitasuna duten hiztunak. Euskeraz errezago egiten duten hiztunak. Hiztun mota hori, bizi da hemen. Hauetan berriz, gehien bat,
ilunenetan, erderaren nagusitasuna handiko herrietan, batetik euskaldunak minorian daude, eta bestetik euskaldunen barruan gehienak erderaz errazago egiten dute euskeraz baino. Orduan, bai, pizti ezberdinak ditugu, eremu batzuetan eta besteetan. Eta berdin prozesuekin. Sozializazio prozesuak, transmisio prozesuak hauetan arrakastatsuak dira. Herri hauetan normalean ez da ibili behar izaten umeen atzetik esan ez aizue egin euskeraz. Ez da behar izaten. Inguruneak bultzatzen ditu hortara. Eta umeen atzetik horrela hasi behar izaten denean normalean esan nahi du herria aldatzen nahi dela. Erralduntzen nahi dela. Bai? Hauetan berriz, ume bat euskaldun aztea, euskera errez egingo duena eta euskera sarri erabiliko duen aur bat edo nerabe bat aztea, ez da batera erresa. Zaila, oso zaila da. Testu inguruak asko balintzatzen duelako. Gaur bertan etorriko balitz segurara famili bat bizitzea berdintzait Alemanitik edo Marokotik, famili bat ez dakina ez euskera eta ez gaztelaniaz, demagun, eta famili horrek ume jaio berri bat balu, eta herriak oraingo ezaugarriekin jarraituko balu hurrengo urtetan, ume horrek 10 urte ditueneako segurazki errezago ingo du euskera erderaz baino, eta gehiago erabiliko du euskera erdera baino. Testu inguruak hori ematen dirako. Familia hori bera, jungo baliz bizitzera Baionara, Iruñara edo Bilbora, ume horrek hobeto ingo du erderaz, zalantzari gabe. Eta gehiago ingo du erderaz, gaztelaniaz, ez da? Orduan, testu inguruak dira ekosistema soziolinguistiko ezberdinak. Eta lehen esandakoa berdin, zakuen kontu hori. Hemen jaiotakoak bataz beste bere jatorrizko familia kontuan hartuta referentzi bezala euskaldundu egin dira, inguru horietan familia erraldunetan jaiotakoak ere euskalduntzen direlako normalean, eta hauetan berriz erralduntzea da bataz besteko prozesua. Bai? Orduan, alderdi garrantzitsua da hizkuntzaren egoera zein den kontuan hartzeko. Asko laburtuta esan daiteke terrenoak ez direla neutroak, hizkuntzen arteko lehia edo gatazkarako ez dira neutroak, eta hauek dira euskerak aldeko ditun joko zelaiak, eta hauek dira kontrakoa ditun joko zelaiak. Berezko dinamikak hauetan erdera indartzera daramatelako, eta hauetan berriz euskera indartzera. Hori horrela izanik, bigarren kontu bat honen barruan, nun bizi dira gaur egungo hiztunak Euskal Herrian. Hau grafikoa ondo ulertzen den. Honek esan nahi du, 0,4, Euskal Herriko biztanleen 0,4 bizi dela euskararen erabilera 90%tik gora dagoen herrietan. Herri oso euskaldunetan. 0,4. 1,3 bizi da erabilera 180 eta 190 bitartean dagoen herrietan. Segurarrak okerrez panago, eta segurar danak ezaudete hemen. Bai euskera ziten dutenak, bai egiten ez dutenak. Hemen daude zera danak. Eta honek ze argazki ematen digu, azteko 3tik 2 bizi direla ingurune ikaragarri erraldunetan, euskeraren erabilera 10%ra iristen ez den udalerrietan, hor sartzen da, Bizkaiko Bilbo eta Bilbotik mendebaldera dagoen Bizkai osoa, Araba ia osoa, Aramaio eta beste bat kenduta, Nafarroko erdialdea eta hegoaldea ia osorik ere. Eta gero, laburtzera joz, arnasguneetan testu inguruak euskeraren alde eragiten duten eremuetan bizi da 4%, 5%. Eta erdera nagusi den eremuetan, intentsitate ezberdinez, baina erdera nagusien eremuetan 80%. Hiztunetatik 10 beraz, bizi dira berezko dinamikak erdalduntzea indartzen duten testu ingurutan. Hau funtsezkoa da, ulertzeko gure egoera eta askotan zenbait kostatzen den euskalduntzean aurrera egitea. Aigealako beti eskilara, toki gehienetan lehen aipatutako eskilara horren kontra, ez da? Zera, datu hauek eskilararen metaforarekin uztartuta esan dezakegu
iztunen 4%, zortea daukagula eta bizi gerala testu ingurutan nun eskailera mekanikoak funtzionatzen duen, funtzionatu behar duen bezala, zu gora jo nahi dezu eta eskailerak lagundu egiten dizu, hor bizi gera 4%. 90% bizi da testu ingurutan nun eskailara kontra datorren, eta zuk euskaldun bizi nahi badezu ibili berzean beti burrukan, alegina handia eginez, eta gero badago beste 6% bat, bizi dena tarteko eremuetan, ez dut aurkitu hortarako argazki egokirik, erdian beharko litzake, eskilara bat, nun ez dagoen berezko indarrik, ez? Gutxi gora bera, bai? Bueno, eta realitate honek baldintzatzen du ikaragarri gure errealitatea. Beste gai bat, honekin lotuta, garrantzia duena, jardunaren osaera. Bueno, gai hauetaz hitz egiten denean, besteak beste, realitate hau kontuan hartuta, eske jende gehiena hemen bizi da. Hori ukaezina da, eta hori askotan entzuten dugu. Gaur egungo euskaldun tipoa ja ez da herri txikietako euskalduna eta egun euskaldunetako herritarra baizik eta da Bilbo, Gasteiz edo Iruña bezalako ingurunetan bizi dena, ezta? Euskalduna. Eta hori egia da, hori horrela da. Hori horrela da, jakina euskaldun guztiak berdin zenbatuta. Baina galdera datuak beste modu batean ere aztertu daitezke, eta hori da pixka bat hemen egingo dudan saiakeratxoa. Nola zenbatu pixu ez, hau da, agian interesgarria izan daiteke azterketa molde hau egitea. Eman diezaiogun hiztunari pixua benetan euskara erabiltzen duenaren arabera. Bai, hau da. Bueno, hemen zehazki hartu dut katalanek eta erabiltzen duten eredu bat. Haiek egiten dute enpresa munduan lanaldi osoko langileen zenbaketa bakizue ez, nola den. Hau da, nik daukat enpresa bat, 4 langiletakoa, 4 langile ditut bertan, baino 2 daude lanaldi erdian. Orduan, kontuak egiterakoan esango da, honek ditu 3 lanaldi osoko langile, ezta? Ez dugu berdin zenbatuko lanaldi osoan dagoena edo lanaldi erdian. Orduan, katalanek egiten dutena da, hizkuntzarekin berdin egin dezakegun, ezta? Eta hiztun bat bizi bada euskera hutsean, zenbatuko dugu denbora osoko hiztun bat bezala, eta aldiz erdia, egiten badu erdi eta erdi euskera erdera, zenbatuko dugu 0,5 denbora osoko hiztun bezala, eta egiten badu 1,10, 0,1 bezala, bai? Eta horrek ahalbidetzen digu, esatea, nun ekoizten da euskera, benetan, bai? Kalkuluak horrela eginda. Eta kalkuluak horrela eginda, bateratzen dira, emaitza bitxi xamar batzuk, bat aipatzearren, denbora osoko hiztuna kontuan hartuta, denbora osoko hiztun Bilbon dauden, bezain beste denbora osoko hiztun daude Azpeitin bakarrik. Bai? Hiztun gutxiago dira, baina asko zere gehiago erabiltzen dute. Orduan denbora osoko hiztunak zera. Eta hori, maila orokorrean ikusita, ateratzen zaiguna da, herri txiki hauetan, edo herri euskaldunagoetan jende gutxi bizi gera, baina ekoizten dugun euskararen kopurua oso handia da. Bai? Hau da, erabiltzen den euskara erreala nolabait esateko, erdia hemen produzitzen da. Hemen bizi geran biztanleak, gera 6 eta 3 behatzi, 1,10 pasa, baina 1,10 horrek sortzen du berez benetan existitzen den euskararen, egunero ahoratzen den euskararen erdia. Hori ere kontuan hartzeko alderdia da. Besteak beste, euskalduntze prozesu bat edo abian jarri nahi badegu, garrantzitsua izango da gune erdaldunagoetan aurreratzea, dudarik ez dago, 80% hemen bizi da. Nahita ez hor eragin behar da eta asmatu behar da ondo eragiten. Baina era berean, euskara errealaren erdia hemen produzitzen da. Orduan, arreta berezia jarri dezagun horri eusten. Hori ez galtzen eta baldin bada hori areagotzen. Bueno. Eta gaiarekin bukatzeko, zer gertatzen ari da eremu hauekin? Ahultzen ari direla. Oso simple esan da. Hartzen badegu
denbora perspektiba luzea. Lortu ditugun, gaiari buruz lortu ditugun daturik zaharrenak, mende bateko ikuspegia edo azaltzeko aukera ematen digute, eta guk hartzen badegu gutxi gora bera. Gaur egun egingo bagenu arnasguneen mapa, arnasgunea da, euskera indartsuago, sozialki erdera baino indartsuago den herrien mapa, ateako zitzaigun olako ugarten mapa bat, bat hemen, beste bat hemen, Bizkaiko ekialdean, Araban Aramaio daukagu, Nafarroko iparraldean, Gipuzkoan handa hemen zonalde batzutan indartsuago, baina, hola, eta iparraldean ez dugu datu zuzenik, baina pentsatzekoa da, arnasgune askorik ez dela geldituko, bakarren bat gelditzekotan. Hau da oraingo mapa. 1906 urtean ariketa hau bera egin izan bagenu, arnasgunea zen, singularrean, arnasgunea zen, olako eremu jarrai bat, hartzen zuena, Bizkaiko Bilbotik ekialdera dagoen ia Bizkaia osoa, Gipuzkoa osoa, Nafarroko iparraldearen parte handi bat, eta iparralde ia osoa. Eremu hontan, garai hortan, datuek esaten dutenaren arabera, etxeetan euskaraz egiten zen, ia erabat. Kaleko bizitzan, lagun artean, auzoan ere, harreman hurbilean euskara zen nagusi. Gaur egun arnasgunerako definitzeko erabiltzen dugun irizpideen arabera, hau guztia arnasgune bat zen. Eta ez zen dena perfektua, arnasgune hortan. Garai hartan, gauza askotan gu orain baino okerrago zeuden. Administrazioa erderaz, eskola erderaz, goi mailako kultura nagusiki erderaz, ekonomiaren goi jardunak, ez zen marabila bat, baina sozialki euskerak bat zuen nagusitasun bat, eta horrek ahalbidetzen zuen besteak beste transmisioa. Hemen jaiotzen ziren aurrak euskaldun osoak, denak. Pixka protxaludiak inagira, baina bai. Hori gendun, oindala, 120 urte. Zein izan da prozesua? Ahultzen jundela eta galtzen jundela eremu hau, eta galerarik handienak gertatu ziren frankismoan, juntziren eremu hauek galtzen, erdalduntzen eta galtzen, eta gero azkeneko 40-50 urtetan, 80 garren hamarkadan eta 80 garren hamarkadan nolabait eutsi egin zitzaion, galera horri eutsi egin zitzaion, ez zuen galera prozesu horrek jarraitu, baina 21 garren mendean sartzerekin batera atzerak hasi gara berriro. Galtzen ari dira eremu hauek. Eta orain dauzkagu, duela 20 urte genituenak, baina gutxiago. Herriak ari dira erdalduntzen. Herri euskaldunenak ari dira erdalduntzen. Gehiago Bizkaian eta Nafarroan Gipuzkoan baino, baina Gipuzkoan ere. Eta orain azkeneko 20 urte hauetako joerek bere hortan jarraituko balute, herri hauen erdalduntze ritmoak jarraituko balu, hemendik 2 hamarkadetara etzen geldituko ezaugarri hauetako herririk. Bakarren bat agian bai. Baina, orain ditugu, 120.000 lagun olako eremutan bizi direnak, pasako ziren izatea askoz gutxiago. Da azkeneko urtetako prozesu garrantzitsutako bat. Eta horrek, oso egoeran zailean jarriko luke gure egoera, lan hau egiteko datu desente biratu ditut, han eta hemen, eta bere garaian arreta dituzian bat izan zen, Irlandari buruzko datuak begiratu, eta harritu zidan, Irlanda denok daukagu beti hizkuntza gaietan nahi ez degunaren adibide bezala, ezta? Eta Irlandan eta gurean euskeraren edo gaelikoaren ezagutza maila, zenbat jende daki euskaraz hitz egiten edo gaeliko hitz egiten, ez dago alde handirik. Han ere jendearen partea handi batek badaki. Eskolan ikasi du, eta badaki. Zertan dago aldea? Alde nagusia gu beraiek baino hobeto egotelen alde nagusia da, baditugula guk eta beraiek ez, 200.000 hiztun euskaraz errazago egiten dutenak, erderaz baino, gurean, 210.000 hiztun ikusi dugunez.
Gu baditugu 300.000 hiztun euskara erdera baino gehiago egiten dutenak egunerokoan, eta guk badegu oraindik lurraldea nun berezko dinamikak euskara indartzera eramaten duen. Han ez dagoia horrelakorik. Eta hiru errealitate horiek, nagusitasunezko hiztunak izatea, euskaraz errazago egiten dutenak, euskara asko erabiltzea eta hortarako testuinguru geografiko egoki bat edukitzea lotuta daude. Eta iritsiko bagina arnasgunea galtzera, izango litzake gure galera prozesuan beste eskilaran beste koska bat jaistea, eta atzetik etorriko litzake adibidez nagusitasunezko hiztuna galtzea. Ze hiztun horiek hor sortzen dira gehien bat, horrelako testuinguruetan. Bai, orduan, honek gure ikuspegiz garrantzi berezia du indarberritze edo euskalduntze aleginean. Eremu hauek zaintzea eta horien euskalduntasuna ahalik eta sendoen gordetzea. Gordetzea eta areagotzea alde neurrian. Honekin bukatzeko, batzuk, gai hau eztaz hitz egiten danean ez dago horrelako eztabaida ageriko bat, baina batzuk horrelako tankera hontako iritziak botatzen dituzte, ezta? Euskararen partida hauetan jokatzen da. Hemen funtsezkoa da asmatzea Bilbon zer egingo dugun, Gasteizen zer egingo dugun, eta bar. Eta beste herri txikietan gertatzen dena, horietan laukatu bizi dira, eta horrek ez du. Benetan etorkizuna apostua hemen dago. Askok holako diskurso bat daukate, eta esango dizute. Eta gainera, herri horietan euskara ahultzen jotea normala da. Prozesu logikoak dira, ze geroz eta jendea gehiago mugitzen gara batetik bestera, eta bar, orduan normala da. Eta ez gaitazen kezkatu horrekin. Batzuk hori izten dute. Eta ez dute esplizituki izaten, baina badirudi daukaten euskalduntzearen diseinua dela holako zeozer. Jungo gera, hauek herriak jarriko bagenu hemen duela 20 urteko argazkia, herria hauetako ia denak zeuden desiente honuntzago, danak. Goierriko danak barne. Eta ari dira honuntza moitzen. Eta hauei kasu eginda, euskalduntzearen diseinua izango litzake. Berri hauek joango dira erralduntzen, ez gaitezen gehiagik eskatu, ez da, baina importantea, hemen importantea beste gauza batzu dira, eta joango dira erralduntzen, eta hemendik 30 urteta eraberean hauetan joango era pixka bat igotzen, baina hauetan igoera badakigu ze abiaduran dijoan, oso motel. Eta hemendik, ez dakit, 30 urtetara elkartuko gera denak, ez dakit, hemen nunbait, eta gero ingo dugu denak gora. Hori izango da euskalduntze prozesuaren diseinua. Nik ez diot, zentzu ondirik ikusten horri. Nahiz askoz ere eraginkorragoa da, euskeraren aldeko ditugun joko zelaiak zaindu ditzagun serio, alik eta segura bera ere, alba dugu ekarri berriro alik eta euskalduntasun mailarik sendoenera, eta horietik tiraka denak lagundu dezagun denak euskalduntzera ekartzen. Askoz ere zera bideragarriagoa edo argiagoa iruditzen. Bale, nola goaz denboraz? Luzatu nahiz. Bai, ikusi dut eta... Bale, a ber, ba. Sintesia, ikusi ditugu 6 alderdiak banaka, eta orain gogoratuko dugu oso labur, eta jarriko ikusi ditugun gaiak eskema hontan. Lehenengo ikusi dugu hizkuntza gaitasuna, eta ikusi dugu nagusitasunezko hiztunak euskara zerrezago egiten dutenak direla gaur egun 8%. Hizkuntza heriotza egoera bati 0% tokatuko zitzaion, Burgosen gaztelania beste hizkuntza baino errezago dakitenak egongo dira 90 desinte gora, eta gu gaude hemen 8%. Ikusi dugu hizkuntza gaitasuna dela gure ahulgune nagusi bat. Horren aurrean erabilera gorago dago, eta euskara erdera baino gehiago erabiltzen degunak, ibiliko ginean 12% inguruan. Erabilera.
Motivazioa, jarrera, alde subjetiboa, bueno, hor dago datu bat, hori da inkesta soziolinguistikoan euskararen aldeko jarrera, tipologia bat lantzen dute, eta hori da ematen duen kopurua. Hala ere ez da zuzenean konparagarria hauekin, horregatik jarri detola pixka bat gardenago, baina, bueno, edozein kasutan argi dago jarreraren mundua egongo litzakela dexente gorago beste alderdiak baino. Ondoren, prozesuetan, etxeko transmisioa, hemen jarri dugu datua, nagusiki euskeraz, etxean nagusiki euskera jaso dutenak 17% dira, beste alderdiak baino gorago. Ondoren ikusi dugu hizkuntza bilakaeraren gaia, eskilara mekanikoena eta bar, hor ere ez daukagu datu bat hauekin alderagarria, baina horren ordez jarriko dugu argazki hau. Eta argazki horrek esan nahi du, hemen gauden bitartean, berezko joerak eramaten gaituela eta eramango gaituela erdalduntzera. Berezko dinamikak bultzatzen du gehiago erdalduntzea, euskalduntzea baino, hemen gaudelako, inguru hontan gaudelako. Eta azkenik, lurralde nagusitasuna, hemen jarriko dugu datua, zenbait biztanle bizi diran arnasgunetan, 4%. Orduan, sintesia, hemen gaude. Hemen gaude. Hau da gure konstante vitalak inguru hontan dabiltz, ezta? Erabateko nagusitasunetik baino askoz gertuago heriotza egoera batetik. Eta gertuago ere, heriotza egoera batetik, elebitasun parekide batek edukiko lituzken balioetatik baino. Orduan, hemen ateratzen zaidan, ez dakit ze termino izan daiteken hortarako, nik erabiltzen ditut, minorizazio egoera larria, edo minorizazio egoera gorria, edo olako zera. Ez da, minorizazio egoera, baina larritasun argi batekin. Euskal Herri osoko argazkia ikusita. Eta hemen egoetaren ondorioz, eta horrek garrantzi berezia du, berezko dinamika, galtzera eramaten gaitun berezko dinamika batekin. Bueno, hemen erreferentzi batzuk, beste herri batzutan nola dauden, Katalunian gu baino zonalde hontan egongo lirateke katalanak, Quebec eta hori beste galaxia bada, eta gu baino okerrago mordo bat. Gaeliko Irlandan, Oksitaniera, Bretoiera, horiek zerotik oso gertu, balore hauetan guztietan. Bueno, orduan haul eta zaurgarri, balore baxuak, berezko dinamika kontra, hau esan dago. Ja azkeneko atala, orain arte haitu gara azkeneko gehien bat, salbuespen batekin, baino azken datuak edo datu berrienak landuz, goazen pixka bat, zuma pixka bat atzera, eta bilakaera luzean nundi gatozen da, nun gauden horri buruz gogoeta batzuk, eta horrekin bukatuko dugu. Grafiko hontan, biltzen dugu, bilakaera luzeari buruz lortu dugun grafiko datu multzo bakarra da. Beste honekin batera, baina hau erabiliko dugu. Zer esan nahi du grafiko hontan erakusten duten diren datuak zer adierazten dute? 51 bat honek adierazten du 1906 urtean, hegoaldean jaio ziren aurren artean, etxean euskera jaso zutenak izan zirela 51 bat. Bai? 51 bat. Garai hortan, hemen ginean, hemen jaiotako aurrenak, iadanak, horre ongo dira. 51 bat. Eta gero ikusten dugu, urtez urte, zein izan den bilakaera. Orduan, hortan oinarrituta, esan dezakegu, azkeneko 120 urte hauetan edo, 3 aro nagusi bizi izan ditugula. Lehenengoa, ordezkapen aroa, galera aroa edo deitu dezakeguna. Aro hortan, bilakaera nagusia da, euskera gero ez da ahulago egon zela. Honetan, eragin zuten bi faktorek, eta ez dakigu, oraindik ez dugu ikertu, ze punturaino eragin zuen faktore batek eta besteak, batetik migrazio fluxuak, 19. mende bukaeran, eta gero hemen garai hontan bereziki
herritar asko etorri zen Euskal Herri kanpotik, eta hoien seme-alaba gehienak, bertan jaio zirenak, erderaz hasi ziren, orduan normala da, horrek eragin zuen alde batetik berakada hontan. Hori bat. Baina bestetik ere, badakigu, garai hortan, hizkuntza gutxituen artean normala den bezala, arrunta den bezala, hiztunen, euskaldunen parte batek erabakitzen zuela seme-alabak erderaz hastea. Zertako erakutsiko diete euskera, hori sufritzeko besterik ez da hizkuntza hau, eta gaztelania erakutsiko diete. Askoz ere hobeto biziko dira, gaztelaniaz hasita, euskeraz hasita baino. Eta joera hori badakigu garai guztietan minoritarioa izan zela, euskaldunen artean, baina egon zen, eta horrek ere itukin bat edo suposatzen zuen, eta belaunaldiz hori metatuz, horrek ere eragin zuen berakada hontan. Bi faktoreiek. Bueno, edozein kasutan, berakada argia, pisuaren erdia baino gehiago galtzen da bide hortan, interesgarria ere 20. hamarkadako eta gerra aurreko garaiko salbuespena, badirudi, joera aldatzen hasita egon zitekela, abertzaletasuna eta euskaltzaletasuna sendo egon zen garai horietan, agian hortan hasita egon gintezkela, ez dugu jakingo sekula, 36ko gerra piztu ez balitz edo beste modu batean bukatu izan balitz, nun egongo ginaken gaur egun. Segurazki ez orain gauden tokian. Bueno, edozein kasutan, galera fase argi bat, ezta? Eta pentsatzekoa da, gauzek bide hortatik jarraitu izan balute, baita ere, beste toki batean egongo ginakela gaur egun. Baina, 50-60 hamarkadan, dena dakigun bezala, lurrikara handiak gertatu ziren Euskal Herrian, bai politika alorrean, sozial alorrean, pentsakeratan, psikologian, aldaketa handiak, eta aldaketa zurrunbilo horren barruan, sortu zen euskalduntze aldi berri bat, euskalgintza berri bat edo indartu bat, eta horren fruituak denak ezagutzen ditugu, ezta? Euskera batua eta ikastolak eta helduen euskalduntzea eta abar, ezta? Bueno, honek erakusten digu mugimendu guzti horren eskutik hiztunen portaera, eguneroko portaeretan ere aldaketak egon zirela. Eta zehazki euskaldun batzuen artean aurrak erderaz hasteko zegoen joera hori eten egin zela, ez? Egongo dira salbuespenak beti, baina ja galera ohargarri bat izateari utzi ziola prozesu horrek, eta bestetik garai hontan euskaldundu ziren herritarrak, lehenago erdaldun izan eta euskara ikasi zutenak, beraien seme-alabak ere euskeraz hasi zituztela.